euskeraz ari naiz, eta mesedez duk ere euskeraz egidazu, eta urdan bere erantzuna izan zen, yo te estoy hablando en una de las dos lenguas oficiales y tengo derecho a hablar en cualquiera de las lenguas oficiales. Eta orduan nik esan nio, bueno, eskubidea nik daukaz, zuk ez daukazu eskubiderik. Administrazioa eskubideen bermatzaile izan behar du, baina eskubidea herritarro daukagu. Orduan, mesedez, euskeraz egin. Orduan bere erantzuna argia izan zen, aparka el kotxe. Izunean jartzen du, nik enien lautzi bereien lan egiten, arduradunak identifikatzen ari zirela bereien lan oztopatu nuela. Es, lehen esan dudan bezala, zorionez bideoan ikusten da hori ez dela zuzena. Arduradunak esaten baitu, bueno, ba, aukaztu eian, erean, bale, ja. Orduan, bueno, ba, iruditzen zaigu bi aldiz zigortua izan dela jarduna, batetik eskubideak etzirelako defendatu, eta gainera, gentzurren bidez, zigortuak izateko saiakera dutelako. Batera daude argiako lagunak eta ne eskatze dizue beraientzat ere txalo bat ematea eta eskerra ematea eta animoak ematea jarraitzeko beraien lanarekin. Argia bezalako edabide kritiko eta ausart eta euskalduna eukiko ez bagenu, ba, azteko gaur ez dinatek hemen egongo, ba, egerta eragura, ba, justo eneka eta beringurukoek ezagutuko zuten eta askoz gehiago ez, zen kasuan bezala. Baina, berai esker, ba, ahots bat daukagu, ba, jazarria garenak, ez? Eh?